Eskerrik asko, kafe azkarra izan da, baina bueno, mila esker, enbertaratu zareten hoy, puntual. Tras el café, vamos a dar paso a la ponencia que... Café ondoren, badugu beste ikuspegi bat. Innovaciones, berrikuntzak, genero ikuspegitik. Eta zientzia eta bikaintasuna hobetzea. Harremana nahiko komplexua da. Gizon eta emakumeen arteko botera harremanek pertsonek esperimentatzeko eta munduarekin erlazionatzeko moduari eragiten diote. Berrikuntzan nola parte hartzen duten eta berrikuntzaz nola baliatzen diren barne. Egia estatuta dago gainera, berrikuntzak irabazi egiten duela erabakiak hartzeko garaian aniztasuna badago. Hainbat ikuspegi txertatzeak irtenbide sortzaileagoak eta eraginkorragoak ekar ditzake. Ikerketek erakutsi egin dute, ekipo desberdinak berritzaileagoak izaten direla. Eta garrantzitsua da gainera behar zehatzak detektatzea, askotan oharkabean pasatzen baitira, badibidez osasunaren teknologian azterlan askok ez gaituzte emakumeak kontutan hartzen eta horrek oihartzuna du ez bakarrik gure osasunean, baita gure aukeretan ere bai. Eta noski ahalduntze ekonomikoa, behin eta berriz esan dugu ekintzailetza sustatzea emakumeek lideratua eta aukera berriak sortzea negozio berrian. Eremu berritzailetan. Aurreko guztia jakina aurre egiten dira genero estereotipoei tradizioz gizonak nagusi izan diren arlaoetan, hala nola teknologian eta ingeniaritzan. Eta gainera ez ditzagun ahaztu generorekiko sentikorrak diren teknologiak. Teknologia eta produktuen diseinuan ere aplikatzen direnak, inklusiboak eta errespetuzkoak izan daitezen. Etika eta ekitatea berrikuntzan, berrikuntzaren onurak bidezkoak direla ziurtatzeko. Atsegin handiz aurkezten dut orain gai honetan aditua den emakume bat. Bere ibilbidearen eta bizitzaren zati handi bat esandako guztiari eta goiagori forma ematen eman diona bera Londa Schoenberg da, zientziaren historiako John L. Hintz katedrako katedraduna, Stanfordeko Unibertsitatean eta Gender Innovations in Science, Health and Medicine, Engineering and Environment katedrako zuzendari. Hore handia gurekin online izatea, Schoenberg irakaslea hitza emango dizugu. Hor zaude, oraindik ez? Esaten didate hizketan jarraitzeko, bueno, nik jarraituko dut hizketan, bueno, ni horretara dedikatzen naiz, ba, gustora jarraituko dut hitz egiten. Non jarriko du fokoa Londa Schoenberg profesoreak? Hau da, ez dugula modu zeharkakoan bakarrik egin behar, baizik eta behin eta berriz komentatu dena. Profesorak esan du, oinarrira joan behar dugula egiturara, eta hiru gai garrantzitsu aipatuko ditu. Hiru gauza konpondu beharko ditugu, berak azpimarratuko ditu. Zenbakiak konpondu behar ditugu, erakundeak ere bai, eta ezagutza ere bai, baina berak orain garatuko du. Egunon. Bai, kaixo, Stanford University. Londa Schoenberg naiz, zientziaren historiako katedraduna Stanforden, sentitzen du garzuekin zuzenean ezin egon izena, baina arrakasta handia ope dizue zuen kongresuan. Pantaila partekatuko dut orain. And here we are. Gaur gustatuko litzaidake zuekin arakatzea Gender Innovations izeneko proiektua. 2009an sortua, Gender Innovations nazioarteko lankidetza handi bati esker izan zen posible. Non Europako batzordeak, Estatu Batuetako Zientziarako Fundazio Nazionalak eta Stanfordeko Unibertsitateak parte hartu zuten. Eta harrezkero Hego Afrikara, Argentinara, Hego Koreara eta Japoniara ere iritsi gara. 2005an genero ikuspegia duten berrikuntzei buruzko ikerketa institutu bat inauguratu zen Korean eta 2022an beste bat Japonian. Gender Innovationsek 220 zientzialari, ingeniari, humanista eta gizarte zientzialari baino gehiago bildu ditu lankidetza tailer batzuetan. Lan horri esker, Europar Batasunean, Kanadan eta Estatu Batuetan politika berria jarri dira abian. Silicon Valleyko enpresa liderretako batzuekin ere lan egiten dugu, ala nola Apple edo Googlerekin.
Aplikatzen ari den berrikuntza sexuaren eta generoaren analisia eta analisi intersekzionala integratzean datza. Ikerketa proiektuak diseinatzeko. Gakoa da nola balia dezakegun sexu genero eta analisi intersekzionalaren almen sortzailea ezagutza berria sortzeko. Ikuspegi horrek ikerketarako elementu baliotsuak ematen alditu. Ikerketa norabide berrietara bideratzeko aukera ematen du. Lehenik eta behin atzera begiratuko dugu. Azken hamarkadatan AEB-etako eta Mendebaldeko Europako gobernuek eta unibertsitateek hiru ikuspegi estrategiko hartu dituzte genero berdintasunaren arloan. Lehenengoa zifrak doitzea da. Helburua da zientziaren eta ingenieritzaren arloetan ordezkaritza txikia duten emakumeen eta taldeen kopurua handitzea. Hau ere nahi da parte hartzea handitzea, gizon eta emakumeen kopuruan oreka dagoen ikerketa taldeak sortzea. Eta unibertsitateetan ordezkaritza txikia duten emakume eta pertsona gehiago kontratatzea. Bigarren ikuspegia da erakundeak beren onera egokitzea. Genero berdintasuna sustatzen has daitezen ikerketa zentroetan egiturazko aldaketak eginez. Beraz, helburua kasunetan unibertsitateak eta ikerketa zentroak erreformatzea, berritzea da guztiok gure karreretan aurrera egin dezagun. Estatu Batuetan eta Europan lan handia eginda egiturazko aldaketei buruz. Hemen ikus dezakegu Europako batzordearen duela gutxiko argitapen bat. Behar bada ezagutuko duzue. Ikerketa zentroetako egiturazko aldaketaren erronkari aurre egitea du helburu. AEB-en biek unibertsitate ikasketak dituzten bikoteak arazo izaten hasi dira batez ere emakumeak kontratatzeko 2008an gai horri buruzko azterlan nazional hau zuzendu nuen. Nazio mailako datu guztiak argitaratzen ditugu, baita politikei buruzko gomendio batzuk egin ere. Bi argitalmenak doan daude eskura garri interneten. Hirugarren ikuspegia edo konpontzeko lanak berrikuntzei buruz genero ikuspegiarekin dugun ezagutza egokitzea eta hobetzea da. Horrek bikaintasuna sustatuko du ikerketaren eta teknologiaren esparruan. Sexua, generoa eta analisi interseksionala ikerketan txertatuz. Gaurko hitzaldi labur honetan helburu hori nola lor dezakegun aztertuko dut. Gure ezagutza nola doitzen edo konpontzen jakiteko gomendatzen du gure perspektiba medikoa kontsultatzea abia puntu gisa. Genero ikuspegia duten berrikuntzei buruzko webgunera kontsulta daitezke. Azterketaren ikuspegitik hiru doikuntza edo konpontzoiek desberdinak dira, baina egiaz batera funtzionatzen dute. Jende askok zifra doitzen saiatzen den arren akademikoak badakigu ezinezkoa dela ezagutzen dugun ezagutza doitzen ez badugu. Utzi ezazue zientzia egiten duenaren edo sortzen dan zientziaren arteko harremanaren bi adibide azkar jartzen. Lehenengo adibidea, Matthias Nielsenekin egin nuen azterlan bada ikerketako medikoko 1,5 milioi artikuluen lagina erabili genuen, eta lotura bat arkitu genuen emakumeen egiletzaren eta azterlan batean sexuaren eta generoen analisiak sartzeko probabilitatearen artean. Horrek ez luke horrela izan behar. Sexua eta generoa oso aldagai garrantzitsuak dira. Eta gainera sartu beharko lirateke artikulu guztietan pertinentea denean. Hala ere, litekena da emakumeek azterketa hori beren ikerketetan sartzea. Eta ondorio honetara iritsi gara. Jakina erabilitako algoritmoen bitartez, bitarrak bakarrik sartu ahal izan genituen. Beraz, bigarren adibideara joaz, Rem Kunik Harvardeko negozio eskolako ikerketa bada. Bertan ondorioztatzen denez, 76 eta 2010 artean erregistratutako patente biomediko guztiak gizonen eta emakumeen erdibana egin izan balituzte 6500 asmakizun biomediko gehiago egongo lirateke. Emakumeak ardatz izango lituzkenak eta mesede egingo lieketen bioteknologiak sortuko lituzketenak. Gaur egun Femtech-eko batzorde kide naiz. Stanfordeko nire ikasleoi batzu sortutako startup bada eta oso interesgarria da. Zenbaitek Femtech kritikatzen dute pertsona trans eta ez bitarrak edo biologikoki emakumea jaio ez diren pertsonak baztertzeagatik, baina orain Queerly Health bezalako startup batzuk LGTBQ+ komunitatean tetan zentratzen dira. Badaket hau ez dela gaurko gaia, baina gai honi buruz egindako bi azterlanen adibide hauek partekatu nahi ditut.
Kontua da, zergatik izan daiteke garrantzitsua hori guztia ikerketaren esparruan? Zergatik sartu beharko litzateke sexuaren, generoaren edo intersekzionalitatearen analisia ikerketaren diseinuan? 2020an Europako Batzordea genero dimentsioa indartu zuen ikerketa. Eta gaur egun sexuaren, generoaren eta intersekzionalitatearen analisia ikerketaren diseinuan txertatzea eskatzen da. Edo garrantzitsua ez dela justifikatzea. Azpien dagoen ideia hau da, eta garrantzitsua da, zergadunen dirua erabiliko bada ikerketa gizarte osoari mesede egin behar dio. Politika horren oinarri intelektualak finkatzeko, Europako Batzordeak aditu talde bat sortu zuen bi urtez lan egin zuena, eta nik neuk zuzendu nuena. Zientziaren arlo desberdinetako 25 adituk osatzen zuten, biomedikuntzatik, itsasi zientziara eta ikaskuntza automatikotik edo ingurumen zientziatik pasatuz, edo emaitzak hemen argitaratuta daude. Liburua erraz aurki daiteke eta deskarga daiteke, doakoa da gainera, informazio gehiena Gender Innovations webgunean ere aurki dezakezue. Eta sarrera honen ondoren, kasu zehatz batzuk ikusiko ditugu. Adimen artifizialetik eta ikasketa automatikoetik hasi nahi nuke. Beraz, arditzagun adibide gisa bilaketa motorra. Pentsa dezagun Google bila gabiltzala. Lan bila. Bilaketaren emaitzetan gizonek emakumeek baina bost aldiz aukera gehiago dituzte ondo ordaindutako postu exekutiboak lortzeko. Edo eskainiak izateko. Zergatik da hori, Googleek ez du hori nahita egin. Azalpena datuetan eta bilaketa algoritmoan dago. Estatu batuetan, batez beste, gizonek emakumeek baino uneko 20 gehiago kobratzen dute. Ari naiz gizon eta emakume guztien batez bestekoak salkatu gabe beste faktore baten arabera. Gizon algoritmoa iragarki egokia, pertsona egokiari iristeko diseinatu da bezkasunetan ondorrenutako lan baten iragarki bat gizon bati egingo litzaioke. Ikus dezakegunez horrek betikotu egiten du desberdintasun sozialen zikloa. Baina ingenieriak arazoaz konturatzen direnean, arazoa konpon daiteke. Guazen orain ikusmen artifizialera. Hemen dugu argazki bat. Ikusmen artifizialari esker, katu baten bila bagabiltza, katu baten irudia lortuko dugu. Hori da ikusmen artifiziala. Eta ikusmen artifizialak funtziona dezan, zurez jantzitako Estatu Batuetako neska lagun emazte gai tradizional baten argazki bat behar bezala etiketatzen da. Honako termino hauekin. Emazte gaia, soinekoa, emakumea eta azkontza hitz egiteko sartzen badugu, soineko zuria daraman emazte gai bat arkituko dugu, baina India iparraldeko emazte gai baten argazki bat gazia etiketatuta badago, eta honera etxeta badago antzezpena gorria edo janzkia zer, gatik gertatzen da hori berriro arazoa datuek industria ikusia. Hemen ikusten dugu imetxinet. Ikusmen artifizialeko sistemak elikatzen dituena. Eta ikusten dugu, imatxineteko datuen 1,45 baino gehiago, Estatu Batuetakoak direla. Baina Estatu Batuak munduko biztanleriaren 1,4 baino ez da. Aitzitik, Txinak eta Indiak imatxineteko datuen 1,3 baino ez dute ematen. Eta herrialde horiek munduko biztanleriaren 1,36 dira. Beraz, berriz ere, datu multzoa geodibertsitate egokia izateko erabil daiteke. Doitu egin beharko da. Ikus ezagun azken adibide bat. Xaboi banatzaileak. Hobek ez dute funtzionatzen azal iluneko personentzat. Azal argia duen gizon baten bideo bat dago, eskue xaboi makinaren azpian jarri eta xaboia lortzen duena. Baina azal iluna duen gizon batek xaboi kutsa horren azpian jartzen baldin badu eskua, xaboia ez ateratzen. Azal argia, xaboirik ez. Hobeto esan da, azal argia, xaboia bai, azal iluna, xaboirik ez. Zergatik, ba, eskua detektatzea, zirkuitua iztea eta xaboia ematea, albidetzen duen hurbileko infragorrien teknologiak ez du funtzionatzen azal ilunarekin. Beste adibide seriago bat. Pandemian ikusten dugun bezala, pulso oksimetroek, atzean jartzen dugun oksigenoa neurtzeko pintza moduko hoiek, ez dute ondo funtzionatzen azal iluneko personekin. Horrek, arriskuan jarritzake larrialdetara arnez gutxi egitasunarekin joaten diren pertsona, monitorizatzen dituen makinak ezin baitu ondo antzeman odoleko oksigenoaren saturazioa. Adibide hori guztia garrantzitsua dira, baina
zer ikusten dugu horietan? Ba, adibide bakoitza dimentsio sozial bakar batean oinarritzen da, modu isolatuan, hau da. Generoa Googleen bilaketan, kokapen geografikoa ikusmen artifizialean, edo azaltonua xaboi makina horietan. Eta hemen maila goreneko arazo bat, intersekzionalitatea. Zer da intersekzionalitatea? Intersekzionalitateak generoarekin, sexuarekin, etniarekin, adinarekin, estatus sozioekonomikoarekin, sexualitatearekin, kokapen geografikoarekin eta abarrekin lotutako diskriminazio moduen gain jartzea edo elkargunea deskribatzen du. Kimberly Crenshaw legelariak sortu zuen terminoa 1989an emakume beltzen bizitzan hainbat diskriminazio moduren arteko gurutzaketa deskribatzeko. 1989an mugimendu feminista zuriak emakume beltzago aztertzen zituela zenaren kezka. Ikus dezagun nola egiten duen horrek ikerketan. Joy Bolamuinik arpegi ezagutzari buruz egindako ikerketa da hau, eta Gender Shades du izena. Gender Shades intersekzionalitatea aztertzen du. Gender Shadesek, zehazki, sexuaren eta arrazaren arteko elkargunea. Eta aurpegi aitorpenak emakume beltzen aurpegia detektatzen ez dituela ondorioztatzen du. Hemen genero azterketa ikusten dugu. Sistemek oro har hobeto funtzionatzen dute gizonen aurpegiekin, emakumeen aurpegiekin baino. Hemen azterketa arrazaren arabera ikusten dugu. Sistemek hobeto funtzionatzen dute larru argiekin, azal argiekin, ilunekin baino. Eta hemen analisi intersekzionala ikusten dugu. Sistemek okerrago funtzionatzen dute emakume beltzen kasuan. Errore tasa 125%koa izan zen azal iluneko emakumeentzat. Hori guztiz onartezina da. Errore tasa 112%koa izan zen azal iluneko gizonentzat, 107%koa azal argiko emakumeentzat eta 101%etik berakoa ia 0 azal argiko gizonentzat. Horiek haiek erabili bada iziren sistema entrenatzeko, prestatzeko. Baina badago gehiago ere. Sexualitatearen araberako azterketa ere egin genezake. Sistema ez da gai aurpegi transgeneroak ezagutzeko, batez ere transizio aldietan. Hala ere, badago irtenbide bat. Berrikuntza intersekzionala da, hori. Bolamuinik eta Gebruk datu multzo inklusiago bat sortu zuten, azal argi eta iluna zuten gizon eta emakumeen aurpegiak biltzen zituena. 6 herrialdetako parlamentarien aurpegiak erabili zituzten, publikoak, alegia, 3 Afrikakoak eta 3 Europakoak. Baina ze arazo sortzen da hemen? Berrikuntza bat da, bai? Baina arazo bat izaten jarraitzen dugu. Oro har, datu multzoa inklusiboa da, ala ez? Nire ikasleek berehala ikusi zuten hemen ez dagoela Asiako edo Australiako pertsona irudirik. Eta ez dakigu bitarrak ez diren pertsonak baote dauden. Beraz, teknologiek guztiontza funtzionatzen dutela ziurtatuko duten berrikuntzak behar ditugu oraindik ere. Gainera, utziazue gehitzen, zuzeneko datuak edo datu egokiak lortzea eta teknologia mundu guztia ezagutu alizatea aurpegi aitorpenaren arazoaren alderdi bat besterik ez dela, ze badira segurtasun kontu zabalagoak ere. Transsexualak adibidez aurpegiak ezagutzeko sistemek ez dituzte arakatu nahi izaten. Eta aurpegi errekonozimenduak gaizki erabiltzaren ondorioz Belgikak legez kanpotzat jo du eta Frantziak eta Suediak debekatu egin dute eskoletan. San Franciscon debekatuta dago agintari publikoek, poliziak eta bueno, bidean joan etorrien dabilen jendea erabiltzea. Baina intersekzionalitatea garrantzitsua da eta beraz genero ikuspegidun berrikuntzak tresna berri bat sortu du. Hauek dira gure diseinu intersekzionaleko txartelak. Online ikus daitezke, diseinu intersekzionaleko atari berezi bat dugu, eta txartelak kostu presionere eros daitezke, oso ondo funtzionatzen du. Industriarako berari egin genituen produktua garatzeko iPhonearen aplikazioek adibidez behar bezala funtziona zezaten guztiontzat. Edo ibilgailu autonomoek adibidez ondo funtzionatzen dute mundu guztiarentzat. Hori aztertzeko 12 intersekzio faktore aukeratzen ditugu eta tailerrak
egin ditzakegu txartel horiekin. Hau da Appleen faktoren zerrenda intersekzionala. Bereziki esku nagusiaren faktorea gustatzen zait. Asko daude, baina zentra gaitezen esku nagusi horretan. Nire bizilagunak kirurgia espezializatua da eskuetan, eskuak ezartzen ditu, baina ezkerra da eta tresna kirurgikoko gehienak trebe eskuinentzat, eskuin eskua erabiltzen dutenentzat eginak daude. Pentsa dezagun, ze harrigarria izango litzatekeen tresnak kirurgia aditu horren beharretara egokitzea balego, instrumentuen beharretara egokitu beharrean. Puntu pare bat adierazi nahi nituzke hemen. Izan ere, hemen zerrendatzen diren faktore horiek ezberdinak dira kulturaren arabera. Bi faktore multzoak estatu batuetako estu inguru batean garatu ziren eta europarrek esaten digute ezin dela arraza sartu adibidez, baina jakina, oraindik arrazakeria dago Europan. Beraz, hori ere kontuan izan behar da. Eta gainera, globalki diseinatzen ari gara eta hori ere kontuan hartu beharreko zerbait da. Bigarrenek, ikertzaile bakoitzak bere produkturako faktore garrantzitsuenak aukeratu behar ditu. Ezin dira faktore guztiak kontuan hartu. Edozein ikerketa proiektutan gertatzen den bezala, ez da, zabalenetik hasten gara eta gero proiekturako garrantzitsuena den horretan jartzen dugu, arreta. Esan dudana da, ez dugula akas inkontziente batean oinarritu behar. Horiek ikerketa prozesuaren zati kontziente izan behar dute. Antolatzaile gauza berri batzuk egiteko eskatu didate, beraz orain aldaketa klimatikoaz hitz egin nahi dut orain. Eta adibidea, itsas zientziatik dator. Gaur egun, Marie Curie bekadun doktoretza ondoko batekin, doktoretza egin duen batekin, pertsona batekin lan egiten dut, Stanfordeko itsas estazioan ere badago, ari da, eta bi artikulu argitaratu berri ditugu. Uste dut hau dela orokorrena, berrikusi itsas organismoen sexu analisia. Gender Innovation zen, gure proiektuan, itsas organismoen sexu analisiari buruzko kasu azterketa bat ere egin dugu. Hori da, itsas organismoen sexuari buruz kontuan hartu behar dena. Itsasoko organismoak gizakiak baino askoz ere irudimen handiagoak dira evoluzioari dagokionez. Aldi berean, hermafroditak, hermafrodita sekuentzialak, hermafrodita proandrikoak, hermafrodita proterogininoak, arrak eta emeak aurki ditzakegu. Adierazi behar dut ingelesez hermaphrodite terminoa erabiltzen dugula animalientzat soilik, gizakiak zira animalientzat eta landarentzat soilik. Eta gizakion kasuan sexu arteko terminoa erabiltzen dugula. Badakigu berotze globalak kalte eragiten ari zaiela itsas organismoa eta horrek danok ezkatzen gaitu gaur egun, baina garrantzitsua da jakitea ez dula gehiegi ezagutzen arrainei, moluskuei, krustazeoi edo beste edozein organismori buruz. Badakigu berotze globalari beren sexuaren bidez erantzuten diotela, baina artikulu behikain honetan Rob Ellisek aztertu zuen itsas sexu azterketa itsas zientzietan. 2017an egin zuen hori eta hauek dira ondorioak. Azken hamarkadan ikasketen 4%ak bakarrik hartzen dute kontuan sexua organismo horiek ikasteko orduan. Eta hori aukera galdu bada. Zergatik? Zergatik da hain garrantzitsua azterlan hori egitea? Sexua zehazteko temperaturaren mende dauden espezieetan, adibidez dortoken kasuan, berotze global azkarra arriskutsua da sexuen proportzioarentzat eta populazioen egonkortasunarentzat. Baina, ziurazki jakingo duzuenez, lehen hezkuntzan ikasten dugunez dortoka baten sexua inguruneko temperaturaren araberakoa da. Klima epelagoa bada, emaitza emea da. Klima hotzagoa bada, emaitza arra izango da. Ikerketa garrantzitsu batek agerian utzi du dortoken sexuen proportzioa berotze globalaren ondorioa dela. Australian adibidez, koralesio handiaren zati beruenean jaiotako dortoken 1989 emeak izan ziren. Eta esiaren zati hotzenean berriz, 1960 izan ziren emeak 100% naturalagoa, bigarren hori. Sexuen arteko oreka horrela aldatuta, hemen 1989 duen biztanleria ez da bizirik aterako. Populazio hori kolapsatu egingo da. 1989 emeak badira oso zaila izango da ugaltzea. Beraz, klima aldaketaren erantzunak sexuaren arabera aztertuz gero, hobeto molda daiteke itsas organismoen aldaketa demografikoa eta horrek gizakiengan
duen eragina. Ozeanoen kudeaketa eraginkorra eta klima aldaketaren ondorioak arintzea, organismoek eta ekosistemek klima aldaketari ematen dioten erantzuna ulertzearen mende daude. Orain, klima aldaketaren modelizazioaren ikuspegi intersekzionala lantzen ari gara Elena Gisserekin. Informazio hori gure webgunean dago eskuragarri, erraz aurkituko duzue bertan. Beraz, hemen dugu bizizikloaren ebaluazio intersekzionala, bizizikloaren ingurumen ebaluazioa eta bizizikloaren ebaluazio soziala batzen dituena. Horrela ulertzen da klima aldaketaren prozesu osoa. Bultzatzen ari diren portaerak, gizakien portaerek itsas organismoetan duten eragina, jaten dugun arrainaren zati handi batek mikroplastikoak dituela, eta horrek gizakiengan nola eragiten duen horre guztiak. Interesatzen bazaizue, gure webgunea bizitatzera gonbidatu nahi zaituztet. Beraz, sexuari eta generoari buruzko azterketa ikerketan sartzea funtsezko osagaia da, eta mundu mailan zientzia eta teknologia hobea lortzen laguntzen du, lagunduko du. Orain de minutu batzuk geratzen zaizkidanez, zuzenean sartu nahi dut gure webgunera. Dituen edo eskaintzen dituen baliabide guztiak zuei erakutsi ahal izateko. 2 milioi erabiltzaile baino gehiago bisitatu du gure webgunea. 185 herrialdetakoak gainera, beraz eragina izan duela ikusten dugu. Zuentza garrantzitsua izango den zerbait gure sexu eta generoa aztertzeko metodoak dira. Ikuspegi intersekzionalak ere sartu ditugu. Gauza bat erakutsen dizuet azkar-azkar. Generoa edo intersekzionalitatea aztertzea ari garenean ez da egiten dugun zerbait. Gizonak zein emakumeak azterlan baterako kontratatzea adibidez. Ikerketa prozesu osoa hartzen duen analisi mota bat hau. Arazoak identifikatzetik ikerketa diseinatzeraino. Datuen bilketa, analisia eta edapena edo hoien berri ematea. Beraz, etapa bakoitzean kontuan hartu beharreko elementuei buruzko ideiak sartzen dira. Eta gero, noski, aipuak ere badaude. Metodo guztiak oso garrantzitsuak dira. Eta gero hemen ikusi ditzakegu gure kasuen azterketak, zientzia, osasuna eta medikuntza, ingenieritza eta ingurumena ataletan. Atal horietako bakoitzean sartzea gomendatzen dizuet. Ingurumen atalean adibidez, hilekoaren kopak erabiltzen ikusten dira, oso gogoko dut atal hori. Orain, behar den politikari buruzko gomendioi buruz hitz egin nahi nuke. Nola sustatuko ditugu zientzialariak sexu eta genero aztertzen lan egin dezaten. Politika berrikuntzaren eragiletako bat da. Eta kontuan izan behar dugu azpiegitura zientifikoaren hiru zutabeak zeintzu diren. Industria ere gehitu beharko nuke, baina hemen finantzak eta agentziez parekoek berrikusitakoa aldizkariez eta unibertsitatez bakarrik jardungo dut eragin handiago baitu. Eta finantzak eta agentzietatik hasiko naiz. Garrantzitsuak dira ikertzaileei eskatzeko sexua, generoa eta analisi intersekzionala sar ditzatela prozesua abiarazterakoan. Finantzak eta lortzeko baldintza gisa jakina. Duela gutxi, Gender Innovationsek 6 kontinentetako 22 finantzaketa agentzia nazionalen ikerketa bat egin zuen. Hau da, mundu mailako ikerketa bat edo azterlan bat. Eta ondoren, politika bikaina lortzeko ibilbide horri hau egin genuen. Hemen klik egin dezakezue, osagai bakoitzean, eta sortzen ari diren jardunbide onenak bildu ditugu hemen. Gusten dugu, ez dutela definizioak, ez dago definizioa sortu beharri, beste batzuk egiten ari dina erraz erabil baititeke. Eskaltzaileentzat proposatutako jarraibideen adibide guztiak ere baditugu, ebaluatzaileentzako jarraibideak, prestakuntza ikastoloak eta bar. Beraz, material hori guztia oso garrantzitsua da. Bigarren zutabea izango litzateke parek berrikusten dituzten aldizkariak.
eta hori prozesuaren amaieran gertatzen da. Ikerketa bikaina dela eta sexua genero eta intersekzionalitatea kontuan hartu direla egiaztatzeko beste aukera bat dago ikerketarako garrantzitsuak badira. Eta bada zerbait oso zirraragarria dena, ni kontuan izan gutxi gora bera 2012-tik eta 2016-tik ona politikak bilatzen aritu naizela, baina berriz diot, oso ziragarria da ikustea Elsevierrek adibidez, hainbeste aldizkari dituenak 2300 aldizkaritan sartu dituela sexuan eta genero oinarrituko azterketari buruzko jarraibideak, oraindik intersekzionalitateari buruzkoak ez direnak, baina horretan ari gara lanean. Lehen, horrelako jarraibideak aldizkari mediko eta biologikoetan baino ez ziren aplikatzen, baina orain informazioaren teknologiari eta softwarearen teknologiari ere aplikatzen zaizkie, baita adimen artifizialari ere. Horregatik oso garrantzitsua da ikerketa mota hori nola egin jakitea gure lan arrakastaz argitaratu ahal izateko. Orain, unibertsitatera iritsi gara. Esango nuke ez garela gure lana behar bezala egiten ari. Hirugarren zutabea da. Eta ikaslei, unibertsitateko eta graduondoko ikaslei eta medikuntzako profesionalei sexu eta genero analisiak nola egin irakatsi beharko genieke. Baina ez gara egiten ari. Medikuntza fakultatek ez dute hori barne hartzen. Baina Suitzan bada ekimen berri bat interesgarria dena. Baina informatikan ere zentratu nahi nuke. Informatika oso gauza interesgarria egiten ari da. Etika integratuko ikastaroak, hain zuzen ere. Ikastaro horietan, informatikako ikerketaren gizarte azterketa eta inpaktu soziala irakasten dira, eta aldi berean trebetasun teknikoak ere irakasten dira. Eta hori benetan zirraragarria da, ezin interesgarriagoa. Harvarden 2017 egiten hasi bazen ere, Stanfordek 2020-tik ona aplikatzen du. Horregatik, garrantzitsua iruditu zitzaigun horri buruzko kasu azterketa bat egitea. Interesatzen bazaizue, xehetasun gehiago eskura ditzakezue, hemen. Hemen ikusten ditugu ikastaroietako batzuk. Garrantzitsuena da, azpimarratzea, Estatu Batuetako Zientzia Akademia Nazionalak iaz argitaratu zutela txosten bat, txosten hori, eta bertan ikerketa informatiko arduratsua sustatzeaz hitz egiten dela. Horrek zer ikusia du, orain arte esan dudan horrekin guztiarekin. Eta horregatik oso ziragarria da ingenieriak horrelako gauzak egiten ikustea. Tira, hemen txutziko du, sentitzen dut zuekin hor zegotea zuen galderei erantzun ahal izateko. Hala ere, alderak egin nahi badizkidea zue, ba, mezu elektroniko bat ere bidali dezakezue, edota Gender Innovationsen zerrenda zerbitzarian arpidetu zaitezkete, eta arlorretako ikerketa berrienetako datu batzuk bialiko dizkizugu, mila esker zuen arretagatik. And surprise, surprise, we have... Sorpresa, babadugu, galdera bat. Hemen gurekin dago, pantailan ikusten duzu, Eskerrik asko Xibinger irakaslea, kasu zehatz horiek eta ikerketen berri ekartzeagatik, berrikuntza genero ikuspegiarekin, beti ere berrikuntza intersekzionalean oinarrituta egitaren garrantzia sakonago ulertzen laguntzen digutenak, baita bide horretan sakontzeko tresnak ere, plazera izan da zuri entzutea. Lehen galdera egingo dut. Egun, erakundeek, enpresek nahikoa informazio badute gertatzen diren joerei buruz, bazterkeri ezberdinei buruz, zein da hor erronka nagusia? Hiru arlo estrategiko hoiei dagokionez, zen nolako doiketa zifre dagokienez eta beti erakundeak kontuan izan da. Bai, jendeak dezente daki zifrak egokitzeaz edo doitzeaz. 1980-tik ona Estatu Batuetan estatistika asko bildu dira. Eta ondo ezagotzen da egiturazko aldaketa. Beraz, hori dana oso kitzikagarria da. Programa ezberdinak dauzkago Estatu Batuetan, hori lantzen dutenak, badakit Europan ere programa garatzen ari direla. Zailena da ezagutza egokitzea. Pizgarriak behar ditugu.
ezagutza doitzeko, ez egokitzeko, zaila da hori egitea. Eta jakin behar dugu nola egin daiteken. Eta aldizkarietan, pareek aztertuako aldizkari hoietan pizgarriak ematen dira. Unibertsitatean, unibertsitate barruan bekak eman daitezke, diru laguntzak eman daitezke, proiektuak abian jartzeko. Eta Europako finantzazio ere jaso dezakete proiektu horiek. Eta horrelako bekak, horrelako diru laguntzak egon badaude edozein dela ere ikerketa. Stanfordeko medikuntza fakultatean hori jada egiten ari da. Horrelako diru laguntza txikiak ematen dira. Gero irakasleek azterketa hori egin dezaten eta bueno, eztabaida bat piztu dezaten ondorioen inguruan. Nik uste dut hor aurrera pausu garrantzitsu bat dagoela. Galdetzen zaie zenolako ikerkuntza mota egiten ari diren eta galdetzen zaie nola egin dezaketen sexu genero azterketa hori nola egin dezakete. Intersekzionalitatea ere bai. Beraz, beste galdera bat ere har dezakegu. Denbora daukagu. Bueno, pixka bat hitz egingo dugu, hitz egingo dugu. Egunon, itzaldi oso oso interesgarria eskaini diguzu. Schibinger irakaslea, urtetan zehar jarraitu dugu zure lana, baina badugu galdera zehatz bat. Ikertzaileei buruzkoa nun sexualda gaiak ez diren garrantzitsuak, printzipioz guk hemen Donostian badugu fisika teorikoko atal bat, fisika kuantikokoa. Eta hor ikusten dugu ikertzaile asko daudela. Inprimaki horiek betetzen dituztenak, aldetik horiek betetzen dituztenak, ez da? Ze Europakoetan galdetzen digute, askotan, ba, generoari buruz, ba, esaten digute, ez, hori ez da beharrezkoa, ez? Nik plan bat koordinatzen dut, berdintasun plana, hain zuzen ere, eta, bueno, galdetu nahi dut, nola egin dezakegun aurrera? Ze iruditzen zaizun egoera hori, ez? Bide horretatik jarraitu beharko genuke aurrera? Horrelako ikerkuntza talde eta ze ari naiz, medikuntza gaia jorratzen ez dituzten taldeetan. Bai, ulertu dut galdera, bai. Egia da ez dugula ezer behartu nahi, ez dugu bortxatu nahi, ze sexu eta genero azterketa hori ez dugu egin nahi beharrezkoa ez denean ikerketarako, ez da? Alegia, zulo beltzek ez dute sexuarekin edo generoarekin zer ikusirik, ez da? Baina bai uste dut kultura aztertu behar dugula disiplina bakoitzean. Ikusi nola egiten diren bilerak, zenolako interakzioak gertatzen diren ikerlari gizon eta emakumeen artean nork daukan indarra boterea. Kontu horiek guztia garrantzitsuak baitira. Material asko dago horri buruz, errez eskuratzeko moduan, eta esango nuke hor dela garrantzitsua, adibidez matematikan edo fisika teorikoan kultura aztertzea. Literatura asko dago horren inguruan, bibliografia emango dizueke, behar izan ezkero, baina nik uste dut bidea hori dela. Nire ustetan hori xeda bidea. Mila esker. Bada bestelako galderarik? Bai, azken galdera bat egin nahi nizuken, Neronek. Demagun, estenatoki onenean gaudela. Nolako litzateke? Lehen aipatu dituzun horietan guztietan oinarritutako gizartea, ez? Berrikuntza intersekzional horretan. Bai, gizartea, nolako alitzateke horrelako gizarte bat? Doikuntza, oie guztiak, egin izan balira nolako alitzateke gizarte hori? Tira bordu nire lana egin dalego, ke? Bai, lanik gabe eratzea izugarri gustatuko litzateke, benetan, benetan diotxet.
Nik uste dut kasu horretan berdintasuna izango genukela. Eta jendeak benetako aukera izango lukela ideia berriak ekartzeko eta hoiek berrikuntzak harriko luketela. Aurkikuntzak eta berrikuntza. Eta ni desiatzen nago une hori noiz iritsiko. Gizarte baldintzak jakina hobeak dira orain duela 30 urte baino. Batez ere emakumeen kasuan transgenero pertsona hoien artean, hoiek asko hobeto ordezkatuago daude gizartean iraganean baino, baina asko dago egiteko oraindik, eh? Beraz, zaidazue horra heltzen garenean, egoera horretara heltzen garenean, gizarte horretara heltzen garenean. Eskerrik asko, mila esker zure ekarpenagatik, mundu hobe bat lortzeko eta txalo bero bat berarentzat.